Beti aipatu egiten da Guggenheim Bilbao efektuarena, eta hau eta bestea, eta zelan museo horrek Euskal Herriko arteak jarri dauen nazioarteko mapan, eta holan, bai izatez, diagnostiko hori esan dezakegu ez dala, bueno, okerra edo ez dala, okerra dala, ze izatez apur bat, arte garaikidea, Euskal Herrian egiten zen edo egiten den arte garaikidea apur bat mapan edo, munduko kontestuan edo, gizarte globalizatu honetan edo mapan jarri zauena artelekun egindako urtitako lana izan zen, ez. Donostian egoan, bueno, Donosti ondoan edo auzo batean, Loiola auzoan egoan, arte zentro bat zan, 80garren hamarka, uste 86an, 87an sortu zana, eta 2014an edo zarratu zana, beraz ibilbide luze luze izandako arte zentroa. Gaur egun, bueno, hortik, mundu mailan edo lanean edo dabiltza zen, artisten belaunaldi hori. Eta hor doguz, ez dakit, Itziar Okariz, Jon Mikel Euba, Asier Mendizabal, Ibon Aranberri, Sergio Prego, eta abar luze bat, ezta? Eta artista horiek hasi ziren, lehen aipatu dudan moduan, horre guztiak batu egin zien, Artelekun, 90garren hamarkadan Txomi Badiolak eta Angel Badosek antolatu zau izen, tailerretan. Eskulturaren, holako tradizioa eta espazioan lan egiteko kontzientzia hori eskulturatik datorrena, nahiz eta eurotariko asko, ez dakit, igual, performantzea edo bideoa landu, edo lengoaia edo eta idazkeragaz lantzea, eta baita be ikuspegi kritiko hori aipatuko neuke. Historiagatik edo, historia gatazkatsua, izan dena eta ondino badala, badaukagula holako, kritiko edo ikuspegi kritikoa mantentzeko ohitura eta lo ez gelditzeko ohitura, eta uste dut igual eskertzekoa izango zala hori ez galtzea, ezta?